Atzo, Iruñean, Sanduzelaiko auzoan izandako erailketa matxista salatzeko elkartu gara hemen. Hain zuzen, gizonezko batek urruntze agindua urratuz, emakumezkoa erasotu du eta emakumea ihes egin nahian hil egin du. Urruntze agindua saltatu izanak, instituzioetako neurriek dituzten mugak eta emakumeok jasaten dugun babesgabetasun egoera agerian utzi du berriro. Gertakari lazgarri hau 2026ko laugarren erailketa matxista izan da. Gainera, 10 egunean 2 emakume izan dira erailak eta erailketa saiakera bat izan dira Euskal Herrian. Bien bitartean ordea, emakumeok esageratu batzuk garela entzun behar izaten dugu. Matxismoa ez dela existitzen eta emakumeon aurkako indarkeria kasu isolatuak besterik ez direla esaten duten diskurtsoak jazan behar izaten ditugu. Baina errealitateak agerian uzten du matxismoak bere horretan jarraitzen duela eta emakumeok emakume izateagatik eraiak izaten ari garela. Batetik, ezinbestekoa da matxismoa ukatu nahi duten horiei guztiei aurre egitea. Izan ere, ideia erreakzionario horiek indarkeria matxista normalizatu besterik ez dute egiten. Bestetik, indarkeria matxistaren aurkako posizionamendu irmoa hartzeko momentua da. Eraso matxista bakoitzari aurre eginez eta horien aurka kaleak hartuz. Emakumeon aurkako jarrerek ez dezaten lekurik izan ez gure kaleetan, ez etxetan, ez zare sozialetan ez inon. Itaiatik, jarrera eta indarkeria matxisten aurka borrokatzen jarraituko dugu. Batetik, indarkeria jasan duen emakumea defendatzeko eta babesteko baldintzat borrokatu. Eta bestetik, eraso ororen aurrean irmotasunez eta eraginkortasunez erantzunez. Zentzu horretan beharrezkoa da matxismoaren aurkako kontzientziazio lana eta borroka indartzea. Matxismoari aurre egingo dion mugimendu indartsua eratuz. Indarkeria matxistaren aurka borrokatu.